Juan Mari Torraldaik, jakinen zutabea eta bihotza izan denak, uztailean utzi gintuen. Horregatik eskaini diogu batetik, haren bizitza eta ekarpena biltzen dituen zenbaki hau, eta bestetik, haren obra osoa digitalizatuta biltzen duen gune digitala. Zenbakiari dagokionez, Lore Agirrek mailaren inguruan bildu ditu, Joseba Intxausti, Joxa Zurmendi eta Paulo Agirre Beltzategi jakinkide historikoak, beren gertuko begiradatik Torrealdairi buruz hitz egin dezaten. Bestalde, Torrealdairen 5 ikerketa lerro nagusiak aztertu ditugu. Euskalgintza jorratu du David Anautek, liburugintza Garazi Arrulak, kazetaritza Imanol Muruak, zentsura Lourdes Otaegik eta Biblioteka Nazionalaren ametsa Agurtzane Joanenak. Bestalde, Torrealdairen obra osoa digitalizatu eta sareratu dugu gure webgunean. Guztira, 582 idazlan eta ia 14.000 orrialde. Obra oparoa, edukiz zein kopuruz. Badakizu, hortxe duzu eskura. Sartu, bilatu, arakatu, deskargatu eta irakurri.